Bernard Etxepare lizeoko ikasleek beste behin azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatu dute Baionako subprefektura aintzinean. Bidarten, erdigunean eraikitzen diren etxe berriak ezingo dira bigarren etxe bizitza izan. Arratsaldeon ikusentzuleok eta ikustezakezuen bezala gaur Baionan manifestazioa ere izan da. Erreforma bertan bera uzteko eskatu bai dute CGT eta FSU sindikatuek. Gaur Frantziako legebiltzarrean bozka bat egongo da honen inguruan, balio legalik ez badu ere, baina lehen aldia da diputatuek honen inguruan bozkatzeko aukera izango dutena. Eta saioa bururatzeko Hendaian ere egongo gara, lanetik egina elkarteak 30 urte ospatuko bai ditu asteburu honetan. Ez galdu! Seaskako ikasleek elkarretaratze egin dute Baionako subprefeturaren aintzinean basoaren froga euskeraz pasatzeko eskubidea aldarrikatzeko. Arratsaldeko 2 eta erdiak pasata subprefeturara heldu dira 41 ikasle, haien hizkuntza eskubideak urratuak direla eta baztertuak sentitzen direla salatzeko. Duela aspaldi hasia dela borroka hori, zugaino izerantzunik izan basoarentzat, eta momentu batez hasi behar da mugitzen eta borrokatzen hasi ere. Aste azken goizean bertan Euskal Herrian euskaraz taldekoek bilera izan dute subprefeturako idazkari nagusiarekin eta idatzizko froga bat proposatu diote gai honen inguruan. Zuzena ote da azterketak euskaraz pasatzea debekatzea? Beraz, disertazio hori ez du egin, beraz, 0 eman jogu, emaitza bezala, eta beraz hori da pixkat gure egoera adierazteko eta haiek gure lekuan emateko hobeki uler dezaten zer bizi dugun. Orain arte bezala mobilizatzen segitzeko prest daude ikasleak eta azpimarratu dutenez inoiz baino determinatuagoak daude. Deia txikidanik eskoraz ikasten dugula, gure burasuak indutela autua ikastolan izaitea. Guai duela 14 urte ikastolan girela, dena eskoraz indugula. Eta domaia dela ala ere azken epeuntan, azken frogan dena frantzesez pasaraztea. Naiz eta urte osoan kurtsuak euskaraz egin. Gero ere gure ama hizkuntza baita ere, eta ez dela normala bazterketa hori sentiaraztea ikasle batzuei, eta ere beste konparatuz badugula zailtasun bat gehiago pasaraztea gure kurtsuak euskaratik frantseserat. Eta hoi buruan ala ere lan handi bat egin behar da gure xaliakin nahintzin edo hola, baina naizta gauza txikiak izan impactu handia dute gure ikasketetan. Jakin behar da basoko lehen azterketak ekainaren 13an abiatuko direla. Lehen etxe bizitzen eskubidea bermatzeko neurria indarrean jarri duen lehen herria da Bidarte. Erdigunean, eraikiko dituzten erresidentzia berriei eragingo dien neurria alegia. Et le but, effectivement, c'est que les résidents qui seront là seront des résidents à l'année. Dagoeneko eginak dauden erresidentziak baliatu daitezke bigarren etxe bizitza bezala, baina finean neurri hau bigarren etxe bizitza berriak debekatzeko neurria da. Et donc, effectivement, il y a des résidences secondaires, ils continueront à être là, mais par contre, sur les logements neufs, cette servitude va s'appliquer, ça sera des résidences principales. Neurri hau tokiko diputatu den Iñaki Etxanizi esker hartu daiteke joan dena azaroan sartu baitzen indarrean Etxaniz legea eta besteak beste baldintzen artean herriko etxeen 20% gutxienez bigarren etxe bizitzak izatea da. Jabetza eskubidea aldarrikatzen dutenen aitzinean. Le sacro-saint droit de la propriété, il ne s'exerce pour nous et comme eskubide sakratu hori atxiki daiteke hemen bizi eta lan egiten dutenei kalte egiten ez badie. Eta jada hainbat neurri eta araudi hartu dira iparraldean eta Asamblea Nazionalean hau guztia arautzeko. Qui restreignent ou plutôt qui encadrent un petit peu ce droit. Bidarten bigarren etxe bizitzak 30 inguru dira eta bizilagunek oroar egoki ikusten duten neurria. Depuis Covid, une arrivée massive de gens de l'extérieur. Telelanarekin Covidaren ostean kanpoko jende asko etorri da ona bizitzera eta hemengo gazteek ez dute etxerik topatzen. Les jeunes ont du mal à se loger. Parce que c'est pas mal parce que personnellement, j'ai trouvé un appartement il y a pas longtemps sur Bidart mais j'ai bien galéré à le trouver. Ez zait gaizki iruditzen eri asko kostatu zait hemen etxe bat lortu ahal izatea. Résidence secondaire.
Un désarroi, parce qu'on est obligé, moi j'ai mon fils à la maison. Nere semea gurekin bizi da etxean ezin duelako, hemen etxe bizitzarik erosi eta gauza bera ikusten dut bere lagunekin. Et puis c'est, voilà. Et il y a que mon fils, il y a mon neveu et des amis. Moi je suis un peu pour que ce soit plus libre d'accès pour nous. Neurriaren alde nago bai dio beste gazte honek. Neurria onartzen ez dutenei 100.000 euro arteko isuna jarriko diete. Bidarten eraikiko duten Troakugon izeneko zonalde berrian etxe bizitzez gain saltokiak eta osasun etxe bat ere joanen dira. Hendaiako lanetik egina elkarteak bere 30. urteurrena ospatuko du asteburuan, 3 hamarkada musikari lotu eta eskainiak. Elle existe depuis 1995. En fait, c'est une fusion d'associations. Lanetik 1985ean sortu zen. Eraikin honetan errepikak edo entseguak egiten zituzten 3 elkarteren fusioa da funtsean. Eraikinaren izena eman zioten elkarteare. Izen horrek balio indartsuak transmititzen dituela uste baitzuten. Fusioa herriko etxeak proiektua egituratzeko egindako eskaeraren ondorioa da. De formaliser un petit peu le projet pour que ça devienne un peu plus cohérent. Egituratze horretatik landa proiektua zabaltzen eta edatzen joan da. Donc très vite les musiciens qui étaient autour de ce projet-là. Berehala musikarekiko pasioa zabaldu nahi izan zuten sortzaileek eta horretarako musika eskola bat sortu zuten. Eta beste hainbat alor ere garatu dira, hala nola kontzertu, festival eta ekitaldien antolakuntza. Tout l'aspect diffusion, les concerts, l'organisation d'événements. Ekitaldi horiei dagokionez ezagunak dira antolatzen dituzten Metal Wind festivala, Txingudi Summer eta Lanetik Attack. Hala ere, ez da izan arantzagabeko bidea. Autour des années 2010, il y a eu des difficultés financières, donc l'asso a quasiment failli disparaître. 2010ean desagertzear egon ginen arazo ekonomikoak tarteko. Eta gaur egun... Et donc on est là sur une période de très fort développement. Garapen oso indartsu bat bizi dute ekitaldien antolakuntza eta musikarien akonpainamentuaren inguruan. Musikariei ikasten hasten direnetik oholtzaratzen diren arte laguntzen diete. Eta horren inguruan eskaintza eta zerbitzu zabala dute. Musikariek proiektua osotasunean garatu dezaten. Dans l'école de musique, ils ont tout un cursus d'apprentissage. Urte hauetan guztietan, gutxi gora bera 500 talde inguru lagundu dituzte, eta bide horretan lehen pausoa nola ez musika ikastea da. Nagusiki baitugu kurtsoak, musika ikasteko kurtsoak, haur, gazte eta helduentzat. Basua, kitara, bateria, teklatua eta kantua ere bai. Bereun ikasle baitugu, 10 irakasle eta 2 langile. Kurtsoetan izena emateko, ekainean izena eman behar da gure webgunean, gero uda osoan aukera izango dute ikasleek, eta irailean izango da azken momentua izena emateko. Guretzat musika dena da, gure bizitza da, baina ikasleei aukera ematen diegu musika ikasteko, besteekin trukatzeko eta gero oholtzaren gainean ekiteko. Eta asteburuan denek elkarrekin bide luze hau ospatuko dute Hendaiako Gaztelu aretoan, naiz eta jada maiatzaren 28tik ekainaren 12ra erakusketa bat abian duten Hendaiako mediatekan. Le 6 à partir de 18h on a des concerts. Ekainaren 6an ostirala 6:30 goitik goizeko ordu batak arte kontzertuak izango ditugu gustu guztientzako taldeekin. Larun batean 12:00 goiti, pintxopotea, paella bazkari handi bat, mutxikoak, aurrentzako animazioak eta berdin 6:30 goitik kontzertuak izango ditugu guztiz doainik eta edan eta jatekoa ere egongo da 2 egunetan. Et ensuite, pareil, concert de toute la journée. Eta horrekin lotuta, musika bakarrik ez, ekitaldien inguruan dagoen sail oso bat ere garatu dute. Notamment tout ce qui est sonorisation, éclairage. Besteen menpeko izan ez gaitezen, alde neurrian autonomo bilakatu gara, argi eta soinuari dagokionez gure materiala dugu, eta janariarekin lotuta ere Lanetik Food sortu dugu, ekitaldietan ostatu zerbitzua emateko. Pour les buvettes, pour les points restauration sur nos événements. Kontzertuetan eskaintzen dugu tokiko janaria, eta saiatzen dugu bai tokiko janaria lantzen, gauza ederak ateratzeko, izaten aldira
banmiak, vietnamiar ogitartekoak edo fritak, taloak denetako, maite duguna. Eta gero beste kontzertuetan ere egiten dugu hori, norbaitek antolatzen badu festa bat eta behar badu laguntza, hor gara laguntzeko eta publikoari gauza ederak eskaintzeko. Hendaiako Gazteluaretoan festa handia beraz asteburu honetan ikus-entzuleok bertan arituko den Frikun taldearen zirimolaren igadura klip berriarekin gure gaurko agurra. Bihar arte! Haizere gari